Gerorik ez da. Hau lurra da, duela 80 milioi urte zuen itxurarekin. Geologoek Kretazio berantiar esaten diote aro horri. Beroketa global oso handiko garaia zen eta dinosaurioak ziren nagusi planetan. Lasai bizi ziren elikadura katearen gainaldean, beraien inguruan gertatzen ari ziren aldaketez axolagabe. Kontinenteak elkarrengandik urruntzen ari ziren eta horrek haustura eskergak sortzen zituen lurraren azalean. Hausturak urez bete ziren eta itsaso bihurtu. Bero handiari esker, algak erruz hasi ziren eta ura pozoitu zuten. Hil egin ziren eta biloika joan ziren hausturen ondora. Ibaiek itsasoetara eraman zituzten sedimentuak, algen hondakin organikoak estali arte. Presioa handitu ala, beroa ere handitu zen eta azkenik erreakzio kimiko batek hondar organikoak eraldatu eta hidrokarburuzko erregai fosil bihurtu zituen. Petrolioa eta gas naturala. Antzeko prozesua gertatu zen lehorrean, han, ikatza izan zen emaitza. Naturak 5 milioi urte inguru behar izan zituen munduak urtebetean konsumitzen dituen erregai fosilak sortzeko. Bizimodu modernoa fosildutako eguzki energia horren menpekoa da. Jende kopuru handi batek pentsatu arren berez etorri zaigula. 1860-tik geologoek 2 milioi upel petrolio baino gehiago aurkitu dituzte. Ordutik erdia inguru xahutu dugu. Petrolioa pumpatu baino lehenago aurkitu egin behar duzu. Hasieran erraz atzeman eta merke erauzten zen. Estatu Batuetako lehen aztarnategi handia Shindeltop izan zen, 1900-ean aurkitutakoa, eta haren atzetik askoz gehiago. Geologoek Estatu Batuak arakatu zituzten, petrolio, gas natural eta ikastegi handiak aurkitu zituzten. Estatu Batuek beste edozein herrialde baino petrolio gehiago ekoizten zuten eta superpotentzia industrial bilakatu zen. Putzu bat petrolioa ekoizten hasten denean, denbora kontua besterik ez da haren gainbehera etortzea. Putzu bakoitzak bere ekoizpen tasa dauka. Putzu askoren batez bestekoa kalkulatzen denean, lortzen den grafikoak Gaussen kanpai itxura du. Normalean, 40 urte igarotzen dira herrialde bat bere aurkikuntza gailurrera iristen denetik ekoizpen gailurrera iristen den arte. Horren ostean, etengabeko gainbehera hasten da. 50-ko hamarkadan, Mario King Hubbert, Shell konpainiako geofisikariak iragarri zuen Estatu Batuetako petrolio ekoizpenaren gailurra 1960-ean iritsiko zela, aurkikuntzaren gailurretik 40 urtera. Gutxik sinetsi zioten. Edonola, 1960-ean Estatu Batuetako petrolio ekoizpenak goia jo zuen eta beheranzko joera hasi zen. Hubbertek ospea berreskuratu zuen. Handik aurrera, Estatu Batuek gero eta mendekotasun handiagoa izan zuen inportatutako petrolioarekiko eta babesgabe geratu ziren hornidura etenen aurrean. Horrek eragin zituen 1963-ko eta 1969-ko petrolio krisiak eta haien ondoriozko kaos ekonomikoa. Estatu Batuetako historiako petrolio aurkikuntza tasarik handiena 30-ko hamarkadan izan zen. Teknologiak aurrera egin arren, aztarnategi berrien kopuruak etengabe egin du behera. Berriki aurkitutakoek, Alaskako anuarrekoak esaterako, 17 hilabeterako petrolioa eman dezakete asko jota. Mexikoko golkoko jak bi aztarnategiak berak etxeko konsumoa 2 hilabetez asetzeko besterik eluke emango. Haundiak izan arren, aztarnategi horietako bakar bat ere ez da gauza Estatu Batuen energia behar izanak asetzeko. Gero eta proga gehiagok adierazten dute munduko petrolio ekoizpenak gailurrera iritsi dela edo gutxi falta zaiola. Mundu osoan, aztarnategi berrien aurkikuntzak 60ko hamarkadan jo zuen goia. 40 urte baino gehiago igaro direnean, hobi berrien aurkikuntzaren gainbeherak geldiezina dirudi. Munduko 65 ekoizle nagusietatik 54 heldu dira dagoeneko euren produkzioaren gailurrera.
Gainerakoetatik, gehienek luze gabe hartuko dute bide bera. Gaur egungo putzuen gainbera ordezkatzeko beste Arabia Saudi oso bat beharko da hiru urtero. 60ko hamarkadan, erabiltzen zen petrolio upel bakoitzeko 6 aurkitzen ziren. 4 hamarkada geroago, aurkitzen den bakoitzeko munduak 3 eta 6 bitarte kontsumitzen ditu. Munduko ekoizpenaren gailurrera behin iritsita, petrolio eskaria handiagoa izango da eskaintza baino, eta gasolinaren prezioak fluktuazio bortitza jasango du, autoa betetze hutsa baino askoz ondorio larriagoak eragingo dituena. Hiri modernuek erregai fosilekiko mendekotasuna dute. Errepideak eurak ere asfaltoz eginda daude, hau da, petrolioaren produktu eratorri batez, baita etxe askotako teilatuak ere. Oso eremu zabaletan ezin izango litzateke bizi neguan berokuntzarik edo udan haize egokiturik ezpalego. Hirien zabalkundeak jendea kilometro asko gidatzera behartzen du, lanera, eskolara eta erosketetara joateko. Hiririk handienetan, bizitzeko eta erosketak egiteko eremuak urrun xamar daude, eta horrek gidatzera behartzen ditu bertako biztanleak. Hirien kanpoko aldeetako auzo asko petrolioa eta energia beti eskura edukiko genituela aurreikusita diseinatu ziren. Erregai fosiletatik eratorritako sustantzia kimikoak ezinbestekoak dira 11 produktu egiteko. Laborantza sistema modernoek erregai fosilekiko mendekotasun handia dute. Hala nola erietxeek, abiazioak, urbanaketa sistemek eta estatu batuetako ejertzitoak. Azken horrek 140 milioi upel inguru erabiltzen ditu urtero. Erregai fosilak nahitazkoak dira laber, plastikoak, polimeroak, ordenagailuetako funtsezko osagaiak, aisialdirako gailuak eta jantziak egiteko. Gaur egungo ekonomia globalak azkune infinituaren beharra du, eta energia merkea eskatzen du gero eta kopuru handiagoetan. Petrolioaren eta beste erregai fosilen oso menpekoak gara, eta horniduraren edozeineten txikik epeluzeko ondorioak izan ditzake gure bizitzaren alderdi guztietan. Energia. Energia lan egiteko gaitasuna da. Gaur egungo estatudatuar batek eskura daukan energia, egunero 24 orduz lanean ari diren 150 esklaboren baliokidea da. Lanerako energia hori biltzen duten materialei erregai esaten zaie. Erregai batzuek energia gehiago dute beste batzuek baino, energia dentsitate esaten zaio horri. Erregai horietan azpimarragarriena petrolioa da. Munduak 30 milioi upel kontsumitzen ditu urtero, 4 km³ baino gehiago. Petrolio kantitate horrek daukan energia 52 zentral nuklearrek datozen 50 urteetan funtzionatuz sortuko luketen berdina da. Petrolioak Estatu Batuetako elektrizitatearen 1,6% baino ez du sortzen. Aldiz, garraiorako erabiltzen den energiaren 86% ematen du. 2008an, Estatu Batuek kontsumitzen zuten petrolioaren 2 importatzen zituzten. Gehiena Kanadatik, Mexikotik, Saudi Arabiatik, Venezuelatik, Nigeriatik, Iraketik eta Angolatik. Hainbat arrazoirengatik, petrolioak ez du parerik. Energia dentsitatea handia du. Upel bakar batek daukan energia pertsona batek 3 urtez lanean xautuko lukeenaren baliokidea da. Likidoa da giroko temperaturan, garraiatzeko erraza eta motor txikietan erabilgarria. Energia lortzeko energia erabili behar da. Kopuru handiak eskuratzeko kopuru txikiak erabiltzea da gakoa. EIT esaten zaio horri. Energia itzulera tasa. Petrolio konbentzionala adibide ona da. Lehenbizi pumpatu zena kalitate honekoa izan zen, erauzteko erraza zena. Petrolioaren ustiatzaileek upel baten baliokidea gastatzen zuten 100 upel aurkitu eta erauzteko. Petrolioaren EIT 100%-koa zen. Erraz aurkitzen zen petrolioa pumpatu ala, esplorazioa ur sakonetara joan zen, edo urruneko herrialdeetara. Horretarako, gero eta energia gehiago behar zen. Sarritan, gaur egun aurkitzen dugun petrolioa astuna edo ta kalitate txarrekoa da, eta fintzeko garestia. Petrolioaren EIT 10%-eraino jaitsi da. Erregaia lortzeko erabiltzen duen energia, ark daukana baino handiagoa bada, ez du berezi erregaia lortzea. Erregai batetik beste erregai bat lortzea posible da.
Hala egiten duzun aldiro, jatorrizko erregaian gordetako energiaren zati bat galdu egiten da. Esaterako, bada petrolio ez konbentzionala, ondar bituminosoak eta eskistoko petrolioa. Ondar bituminoso gehienak Kanadan daude. Munduko eskistoko petrolioaren bieren Estatu Batuetan daude. Biak ala biak petrolio sintetiko bihurtu daitezke. Alabaina, horretarako bero eta ur kantitate handiak behar dira, eta horrek haiek EITA jaisten du, 5 eta 1.5 bitartera. Eskistotik ateratako erregaia bereziki eskasa da. Kilogramo batek gosaritarako zereal kutxa baten energiaren bieren inguru dauka. Ikatza kopuru handitan dago eta planetako elektrizitatearen ia erdia sortzen du. Urtero 8 kilometro kubo baino gehiago erretzen dugu. Baina munduko ikatzeko izpenak 2040. Urtea baino lehen joko du goia. Estatu Batuetan mende batzuetarako ikatza dagoela esaten da, baina hori ez da oso zuzena, hala diotenek ezpaitituzte kontuan hartzen eskariaren igoera eta kalitatearen jaitsiera. Kalitate honeko antrazitazko ikatz gehiena amaitu dugu jada. Gainazaleko ikatza agortu ala, ekoizpena zailago bihurtzen da, eta meatzariek sakonago zulatu behar dute, iristeko gero eta zailagoak diren eremuetan. Askok baliabide suntzitzaileak erabiltzen dituzte ikastegietara heltzeko, eta horrek triskantza eragiten du ingurumenean. Gas naturala petrolioarekin eta ikatzarekin batera izaten da maiz. Ipar Amerikan, gas konbentzionalaren aurkikuntzaren gailurra 50-ko hamarkadan iritsi zen, eta ekoizpenarena 70-koaren hasieran. Aurkikuntzaren grafikoa mugitzen badegu 23 urte aurrera, argi geratzen da zein den Ipar Amerikako gas konbentzionaleko izpenaren etorkizuna. Azken urteetako aurrerapenek, gas ez konbentzionala erauztea albidetu dute, eskisto edo arbelgasa esaterako. Ari esker, gainbehera lehundu egingo da datozen urteetan. Gas ez konbentzionalak eztabaida ugari pizten du, errentagarria izateko energia garestia izatea behar baitu. Gas ez konbentzionala edukita ere, gas naturaleko izpen globalaren gailurra 2030 urte aldera iritsiko da. Fisio nuklearrerako uranio erreserba handiak daude oraindik. Erregai fosiletatik ateratzen ditugun 10 terawatioak ordezkatzeko 10.000 zentral nuklear beharko genituzke. Martxa horretan, uranio erreserba ezagunek 10 eta 20 urte bitartean iraungo lukete. Frantzian eta Japonian saiakerak egin dituzte plutonioa erabiltzen duten erreaktore azkarrekin, baina porrot garestiak izan dira. Fusio nuklearrak oztopo tekniko izugarriak ditu. Bestalde, energia berriztagarriak daude, haizeak EITA handia du, baina etenak ditu. Hidroelektrikoa fidagarria da, baina herrialde garatuetan ibai gehienek urtegiak dituzte honezkero. Energia geotermiko konbentzionaleko zentralek lurraren gainazaletik gertu dauden gune beroak baliatzen dituzte. Eremu horietara mugatuta daude. EGS sistema esperimentalean bi kanal zulatuko dira 10 kilometroko sakoneraino. Ura kanal horietako batean behera pumpatuko da, lurrazpiko arrakala batzuetan berotu dadin, eta gero beste kanaletik ekartzen da berriz gora. Modu horretan, energia ezartzen da. MIT-en berriki egindako txosten batek dioenez, teknologia honek Estatu Batuetako elektrizitatearen 10% sortuko du 2050 inguruan. Olatuen energia itsasertzean baino ezin da lortu. Olatuen energia dentsitatea aldatu egiten da eskualde batetik bestera. Olatuek sortutako elektrizitatea barrualdera garraiatzea erronka handia litzateke, gainera, kresalak turbinak kaltetzen ditu. Biorregaiak landatu egiten diren erregaiak dira. Zurak energia dentsitate baxua du, eta astiro azten da. Urtero, 15.4 km³ zur erabiltzen ditugu energia lortzeko. Biodiesela eta bioetanola petrolioa erabilita landutako uztetatik ateratzen dira. Erregai horien mozkin energetikoa oso txikia da. Politikari batzuek hartua etanol bihurtu nahi dute, Estatu Batuetan 2020-ko aurreikusi den petrolio konsumoaren 10% etanolez ordezkatzeko, herrialden gainazalaren 3% erabili beharko litzateke. Eren bat ordezkatzeko, gaur egun hartua sortzeko erabiltzen den 3 alako gainazal beharko lirateke. 2020-ko kontsumo oso ordezkatzeko, elikagaiak sortzeko erabiltzen den 2 alako beharko litzateke. Hidrogenoa gas naturaletik, ikatzetik edo uretik atera behar da, eta horretarako askoz energia gehiago erabiltzen da hidrogenotik eskura dezakeguna baino. Nekez ikusiko dugu hidrogeno bidezko ekonomia. Munduko panel fotovoltaiko guztiek 2 ikatz zentralek adina elektrizitate sortzen dute.
eguzki panel bakarra egiteko, bat eta lautona bitarte ikatzen baliokidea erabiltzen da. Gaur egungo munduko eskaria asetzeko, 360.000 kilometro kuadro inguru bete beharko genituzke eguzki panelez. 2007an 10 kilometro kuadro baino ez zeuden. Eguzki energia termikoak ahalmen handia eduki dezake, baina oraingoz zentral gutxi batzuk besterik ez dira ari lanean. Gainera, klima eguzkitsuetara mugatuta daude eta elektrizitate kantitate handiak garraiatu behar dituzte urruneko lekuetara. Petrolioarentzako alternatiba guztiek petrolioz dabiltzan tresneria edo petrolioz egiten diren materialak behar dituzte, plastikoa adibidez. Etorkizunean izango diren erregai edo bestelako asmakizun miresgarriak iragartzen dizkizutenean, izan galdera batzuk gogoan, baldu haren aldekoak asmakizunaren eredu erabilgarri edo komertzialki bideragarria. Ze energia dentsitate du? Erraz pilatu eta banatu daiteke? Etengabea da edo aldizkakoa? Bideragarria da eskala nazionalean? Konpondu gabeko ingeniaritza arazo ezkutuak daude? Zein da energi itzulera tasa? Zeintzuk dira ingurumenerako inpaktuak? Gogoratu kopuru handiek nahasmendua eragin dezaketela. Esaterako, 1.000.000.000 upel petroliok 12 egunez baino ezin dute ase mundu osoko eskaria. Erregai fosiletatik transizio egitea erronka ikaragarria izango litzateke. 2007an, Estatu Batuetako elektrizitatearen 48.5% ikatzetik ateratzen zen, 21.6% gas naturaletik, 1.6% petroliotik, 19.4% energia nuklearretik, 5.8% hidroelektrikotik, beste berriztagarri batzuek 2.5% baino ez dute sortzen. Ordezkatu daiteke erregai fosiletan oinarritutako sistema bat, alternatiba multzo batez? Aurrerapen teknologiko gehiago behar dira, ala nola borondate politikoa eta elkarlana, inbertsio eskergak, nazioarteko adostasuna, eta 45 bilioi dolarreko ekonomia globala berregokitzea, garraio, manufaktura, industria eta nekazaritza sistemak barne. Aldaketa kudeatzeko gai diren funtzionarioak ere beharko ditugu. Hori guztia lortuz gero gaur egungo bizimoduari eutsi ahal izango genioke? Azkundea. Bakterio hauek botila batean bizi dira. Minuturo bikoizten dute populazioa. 11etan bakterio bat dago. 12etan botila beteta dago. 11:59 minutuan erdi beteta dago. Eta beste bikoizketa baterako espazio besterik ez dago. Bakterioak arriskuaz konturatzen dira. Botila gehiago bilatu eta hiru aurkitzen dituzte. Arazoa konpontuta dagoela uste dute. 12etan puntuan, lehenengo botila bete da. 12:00 batean, bigarren botila bete da. 12:02 botila guztiak beteta daude. Hau da azkunde esponentzialaren ondorioz parean dugun arazoa. Gizakiok, ikatza eta petrolioa erabiltzen hasi ginenean energia lortzeko, aurrekaririk gabeko azkundea ezagutu zuen. Azkunde tasa txikiek ere gehikuntza handiak eragiten dituzte denboran zehar. 1/100 azkundearekin, ekonomia bat 70 urtean bikoiztuko da. 1/200 35 urtean. 1/10 azkunde tasarekin, 7 urte baino ez ditu behar bikoizteko. Gaur egun indarrean dagoen 1/3 batez besteko tasarekin, ekonomia 23 urtero bikoizten da. Bikoizketa bakoitzean, energia eta baliabide beharra handiago bihurtuko da aurreko bikoizketa guztien baturan baino. Finantza sistemaren oinarria azkundea berezkotzat jotzea da. Horrek, energia hornitze gero eta handiago eskatzen du. Bankuek ez daukaten dirua mailegatzen dute, izan ere, dirua sortu egiten dute horrela. Mailego hartu dutenek, diru jaso berria erabiltzen dute bere negozioak handitzeko, eta zorrarekin batera interesak itzultzen dituzte. Horrek azkunde handiagoa dakar. Zorretik abiatuz dirua sortzeko modu hori dela eta, munduko diru gehienak zorra adierazten du, ordaindu beharreko interesa duen zorra. Sistemak behar ditu azkundea eragingo duten eta modu horretan zorrak ordainduko dituzten mailagu hartzaileen belaunaldi berri gero eta handiagoak. Horiek gabe, ekonomia kolapsatuko da. Ponzi eskema bat bailitzan, sistemak zabaltzea doiltzea beste biderik ez du. Zor sistema horrek eragin du hein batean azkunde ekonomikoaren ondorioak ikusgarriak izatea hainbat arlotan.
barne produktu gordina, urtegi kopurua, urrera bilera, ongarri kontsumoa, hirietako populazioa, paper kontsumoa, motortun ibilgailuak, komunikazioak eta turismoa. Munduko populazioa 7.000 milioi pertsonaraino handitu da, eta espero da 2050 aldera 9.000 milioikoa izatea. Lur lau eta infinitu batean hori elitzateke arazoa izango, baina lurra biribila eta finitua denezkero, uneren batean hazkundearen mugei aurre egin behar izango diegu. Zabalkunde ekonomikoaren ondorioz, atmosferako oksido nitroso eta metano kopurua handitu da. Ozonoa murriztu da, uholde handiak ugaritu dira, ozeanoetako ekosistemek kalteak jasan dituzte, nitrogeno ihesak, oihan askoren galera, etxekotutako lurrak eta espezie desagarpena barne. Xaketaula baten lehen karratuan arrozale xume bat ipiniko bagenu, gero kopurua bikoiztu eta bigarren karratuan bi ale ipiniko bagenitu, ondoren berriz bikoiztu eta hirugarrenean lau ale ipini, laugarrenean 8 eta horrela jarraituko bagenu, karratu bakoitzean aurrekoaren bi alako jarriz, azken karratura iritsi orduko ale kopuru eskerga beharko genuke. 9 kintilioi, 223 kuatrilioi, 362 trilioi, 36 bilioi, 844 milioi, 766 mila. Azken 10.000 urteetan gizakiok hazi dugun ale kopurua baino gehiago. Ekonomia modernoak xaketaulako aleak bezala hamarkada gutxian bikoiztu dira. Taularen zain karratuta gaudegu. Energiaz gain, zibilizazioak funtsezko baliabide asko behar ditu. Urgeza, lurremankorra, janaria, basoak, eta mineral eta metal mota ugari. Eskuragarritasun txikiena duen baliabideak mugatzen du hazkundea. Upel bat oholez egiten da eta urak upela beteala, hazkundeak ezin du egin oholi baxuena baino gorago edo funtsezko baliabide urriena baino gorago. Gaur egun, gizakiok lurraren fotosintesi aktibitatearen 40% erabiltzen dugu. Agian 80% erabil genezake, baina nekez lortuko dugu 160% erabiltzea. Elikagaien horniketa globalak erregai fosilekiko mendekotasun bortitza du. Lehen mundu gerra baino lehenago, nekazaritza guztia organikoa zen. Erregai fosiletatik eratorritako ongarri eta pestizidak asmatu ostean, hobekuntza handiak izan ziren elikagaien ekoizpenean, eta horrek ahalbidetu zuen gizapopulazioa handitzea. Ongarri artifizialak erabiltzeak askoz jende gehiago elikatu du laborantza organiko hutsarekin posible izango zena baino. Erregai fosilak beharrezkoak dira nekazaritza ekipamendurako, garraiorako, osterako, plastikoan paketatzeko eta elikagaiak prestatzeko. Nekazaritza modernoak lurra erabiltzen du erregai fosilak janari bihurtzeko eta janaria jende. Energia fosiletatik ateratako 7 kaloria inguru erabiltzen dira janari kaloria bat ekoizteko. Estatu batuetan, janariak 2500 kilometro egiten ditu gutxi gora bera, etxaldetik kontsumitzailearen gana iristeko. Erregai fosilak urritzeaz gain, gaur egungo elikagai ekoizpen sistemak hainbat mehatxu ditu. Energia merkeak, hobekuntza teknologikoek eta diru laguntzek arrantza masibo albideratu dute. Arrantzak 80ko hamarkadaren amaieran jo zuen gailurra eta horrek ur sakonetara joatera behartu zituen arrantzaleak. Erregai fosiletan oinarritutako ongarriek nitrogenoa askatzen dute eta nitrogeno horrek ibai eta itsasoak pozoitzen ditu. Hala, hildako eremu eskergak sortzen dira. Martxa honetan aurreikusten da arrain populazio guztien kolapsoa 2058an iritsiko dela. Hiri eta fabriketatik datorren euriazidoak funtsezko osagaiak kentzen dizkio lurzoruari, esaterako potasioa, kaltzioa eta magnesioa. Beste mehatxu bat ur-urritasuna da. Etxalde askok akuiferoetatik pumpatutako ura erabiltzen dute ureztatzeko. Akuiferoek milaka urte behar dituzte betetzeko, baina hamarkada gutxian agortu daitezke petrolio putzuak bezala. Estatu batuetan,
Ogaialako akuifero erraldoiaren maila hainbeste jaitsi da, nun laborari askok eremu idorreko nekazaritza ezain emankorra egitera itzuli behar izan baitute. Gainera, ureztatze eta ongarri artifizialek lurra gatzez betetzea eragin dezakete, hori desertifikazio kausa nagusietako bat da. Beste mehatxu bat lur emankorren galera da. Duela 200 urte, Estatu Batuetako belardietako lurzoru emankorraren lodiera 1,80 m ingurukoa zen. Goldatzearen eta praktika txarren ondorioz, gutxi gorabehera erdia galdu da. Ureztatzeak ergoil beltzaren tankerako onjoen azkundeari laguntzen dio. Onjo horietako batek, UG-89 izenekoak, mutuko zerealuztaren 180% suntsitzeko ahalmena du. Norman Burlock, irautza berdearen aitaren esanetan, ergoil beltzak giza hondamena eragiteko egundoko gaitasuna dauka. Biorregaien erabilera dela medio, lur gutxiago bideratuko da janaria ekoiztera. Eremu batean bizi daitekeen animalia edo jende kopurua mugatua da. Espezie batek muga hori zeharkatzen badu hil egingo da, populazioa bere muga naturaletara itzuli arte. Gizakiok hilkortasun hori saihestu dugu labore lur gehiago aurkituz edo ekoizpena handituz, eta hori petrolio hori esker egin ahal izan dugu. Azkundeak jarraitu dezan, lurrak eman ditzakeenak baino baliabide gehiago behar dira, baina ez dugu planeta gehiago eskura. Erronkari aurre egiteko, hau da, aziz doan giza populazioari jateko emateko, elikagai produkzio globalak gaurkoa alako bi izan beharko da 2050 aldera. Horezkero, 1.000.000.000 pertsonak behar baino elikagai gutxiago daukate, edo goseak hiltzeko zorian daude. Erronka handia izango da 900.000.000.000 pertsona elikatzea datozen urteetan, petrolio eta gas natural ekoizpenak behera egiten duten bitartean. Amaiera zoriontsua. Ekonomia globala esponentzialki hazten da, urtero 3% gutxi gora bera. Horretarako, erregai ez berriztagarri, mineral eta metalen kantitate gero eta handiagoak kontsumitzen dira, hala nola baliabide berriztagarriak, ura, basoak, lurzorua, arraina, berriztatzeko behar den denbora baino azkarrago. Azkunde tasa 1%-koa izatea aski da ekonomia bat 70 urtean bikoizteko. Arazo larriagoa bihurtzen dute beste faktore batzuek. Globalizaziori esker, kontinente bateko pertsonek beste kontinente batean ekoitzitako elikagai eta produktuak eros ditzakete. Hornidura kateak luzeak dira eta tentsioa eragiten diete mugatutako petrolio baliabideei. Hiri modernuek erregai fosilekiko mendekotasuna dute. Banku sistema gehienen oinarria zorra da eta kreditu kate batean murgiltzera behartzen dute jendea. Horrela, azkundea sortzen da. Nola aurre egin arazo hoiei? Asko guste dute krisia saihestu daitekela kontserbazioaren, teknologiaren, azkunde zentzudunaren, birziklatzearen, autoelektriko eta hibridoen, ordezkapeneren edo bozkatzearen bidez. Kontserbazioak dirua aurreztu dezake, baina ez da nahikoa planeta salbatzeko. Pertsona batzuek petrolio konsumoa murrizten badute, eskaria gutxitzeak prezioa jaitsiko du, eta beste batzuek merkeago erosial izango dute. Era berean, energia gutxiago erabiltzen duen motor efizienteago batek, paradoxikoki, energia gehiago kontsumitzera garamatza. 19. mendean, William Stanley Jevons ekonomialari ingelesa ohartu zen lurrun makina hobeei esker ikatza erregai eraginkorragoa zela, eta horrek makina gehiago erabiltzera bultzatzen zuela. Azkenik, ikatz kontsumoa handitu egiten zen. Kontserbazioaren bidez gordetako edozein energia erabileraren gorakadaren ondorioz kontsumituko da. Asko uste dute zientzialariek teknologia berriaren bitartez konpunduko dituztela arazo hauek. Edo nola, teknologia ez da energia, teknologiak energia lan bihurtu dezake, baina ezin du energia urrezkatu. Eta baliabideak kontsumitzen ditu. Esate baterako, ordenagailu bat egiteko erabiltzen den energia auto bat egiteko erabiltzen denaren 10% bat eta. Teknologia aurreratuagoek egoera zaindu dezakete, askok mineral arraroak behar baitituzte, beren mugetara iristen ari diren mineralak. Esaterako, munduko lur arraroen 1,87% Txinak ekoizten du, gehiena Mongoliako meategi bakarretik aterata.
Mineral horiek erabiltzen dira bihurgailu katalitikoetan, hegazkinen motorretan, efizientzia handiko imanetan eta disko gogorretan, autohibridoen baterietan, laserretan, isa izpi eramangarrietan, erreaktore nuklearren isolamenduetan, disko trinkoetan, ibilgailu hibridoen motorretan, kontsumo txikiko bombiletan, zuntz optikoan eta pantaila lauetan. Material horien eskariak gora egin ahala, Txina ausnartzen hasi da haien esportazioari mugak jartzeaz. Azkunde jasangarri edo azkunde zentzudun deiturikoak ez du lagunduko, ark ere behar baititu metal eta mineral ez berriztagarrien kopuru gero eta handiagoak lur arraroenak barne. Birziklatzeak ez du arazoa konponduko, energia eskatzen baitu, eta prozesua ez da 100%ean efizientea. Birziklatutako materialaren zati bat baino ezin da berreskuratu, zati handi bat betiko galtzen da zabor moduan. Autoelektrikoak elektrizitatez funtzionatzen dute, eta elektrizitate gehiena erregai fosilak erabilita sortzen denez hori ez da soluzioa. Gainera, petrolioa behar da edozein motatako autoak egiteko. Neumatiko bakarra egiteko 25 litro petrolio behar dira gutxi gora bera. 2010ean 800 milioi auto inguru zegoen munduan. Gaur egungo hazkunde erritmoan 2025ean 2 mila milioi izango dira. Pentsa ezina da planetak kopuru horri eutsi ahal izango dionik luzaroan autoen erregai mota edozein dela ere. Ekonomialari askok uste dute merkatu askeak lortuko duela energia mota bat beste batekin ordezkatzea, berrikuntza teknologikoaren bitartez, baina petrolioaren ordezko nagusiak ere gainbehera doaz. Ordezkapenaren beste huts bat da ez duela kontuan hartzen transiziorako behar den denbora. Estatu Batuetako energia sailaren Hirsch txostenaren arabera, gutxienez 2 hamarkada beharko dira petrolioaren gailurraren ondoriotarako prestatzeko. Energia urritzea, baliabideak agortzea, lurzorua galtzea eta kutsadura arazo bakar eta handiago baten sintoma dira. Hazkundea. Gure finantza sistemak amaierarik gabeko hazkundea eskatzen digun heinean, aldaketek nekez izango dute arrakasta. Orduan, nolako izango da etorkizuna? Baikorrenek uste dute hazkundeak betiko jarraituko duela mugari gabe. Ezkorrenen iritziz berriz, beste harriaro baterantzkoaz edo desagerpenerantz. Egia bi muturroien artean egon daiteke. Jendarteak atzera egin dezake, askoz energia gutxiago kontsumituko den egoera sinpleago batera. Horrek bizimodu gogorragoa ekarriko liguke gehienoi. Eskulan gehiago, nekazaritza lan gehiago eta produktu, elikagai eta zerbitzuen tokian tokiko ekoizpena. Zer egin behar luke pertsona batek balizko etorkizun horretarako prestatzeko? Urruneko janari eta bestelako produktuen murrizketa espero. Oinez edo bizikleta zibiltzen hasi. Elektrizitate gutxiago erabiltzera ohitu. Zorrak kitatu. Bankuak saihesten ahalegindu. Merkataritza gune handietan erosi beharrean etxe ondoko negozioei lagundu. Zure inguruan ekoitzitako janaria erosi, nekazari azoketan. Belardia zaindu beharrean zure janaria lantzeko aukera aztertu. Ikasi janari hori kontserbatzen. Tokian tokiko monetak erabiltzeko aukera aztertu moneta handiagoek beren zeregina betetzeari utziko baliote, eta zure buru askitasuna garatu. Urrats horietako bakar batek ere ez du kolapsoa eragotziko, baina aukera gehiago emango dizute energia gutxiko etorkizun batean, norberak sortutakoarekin bizitzera ohituta egon beharko dugunean, gure arbasoak zeuden bezala.